Iruindarrak! Emakumeak! Boierak! Transak! San Ferminetako egun feminista hemen da. Beste urte batez, plazan gaude ospatzeko, aldarrikatzeko eta guztion artean ariketa kolektibo feminista bat egiteko. Feministok fest bada egun osoko juerga feministetatik antolatuta. Eta bazkaria, bingoa, txaranga, gozatzera gatoz egun osoan zehar. Aurten hola gauza berezi bezala, bermutean txupinaza botako dugu eta aurkeztuko dugu gure pankarta berria. Pankarta Sanfermineroa aterako dugu aurten. Eta hori, urte pila bat daramagu egun hau antolatzen eta uste dugu ezinbestekoa dela feministok espazioak hartzea gure hiriko jaietan. Badakigu beti ez direla erosoak edo pertsona guztiontzat, baina horrelako espazioak sortuta espero dugu esan duzuna, gozamenerako espazio horiek sortzea. Hurrengo urtean animatzea neskaratiko gehiago etortzera eta... Beti behar dira eskuak eta oso ongi pasatzen dugula urtero. Eta ez badakizu egoten, ez etorri. Hori da.